Gogandeko zu holan, zuriz noz jantzi zinen lehenengoz? Gaur ze, amalo urteaz. Eibarren jokatu zuen partida? Baina prakamotxakin. Ordu prakamotxakin zezuan da. Prakamotxakin, da gero ja, gantzai da, joder. Además, argalak eta luzi ginen da. Joder, kakamotiko baina, luzi eta prakamotxakin dira. Gero nengoen barrez orduan, edurre egin zuen, horako edurtzak hemen da. Parka luzi gantzen. Gaur egun baina asko ze... Gaur edurrek bapes. Orduan, 14 urteaz, Eibarren gogandoko zu partidu jokatu zen duela, anai biok, bikotxak. Zuek baino 3 urte zarrago ziren. Amalautik 18 urte zuen, eta kameratu da. 14 urte itxeko eta erreztik bixerdunak era. Haidin dira zen. Begire, goinen zezan zuek. Ridikul nizio ondo zen da, Errile lehen gurin, gero ja... Zenbatean gelditu ziren edo gogandeko zu? Gutxin jo zen txorra, lau edo, baina... Da besteak Aspiri eta Elorza ziren, ezta? Baina horrek, baina horrek, baina hemen goek ez, Eibartara. Eibartara ziren.